Egunon, pentsatu dut bideo hau grabatzea ikusita bidali dizkidazuela mapa gehienak biratuta. Orduan nola bira daitezken bidali baino lehenago. Orduan, bidali dizkidazue bi estilo, bata izen da JPG eran eta beste bat PDF eran. Orduan, JPG bidali didazuna biratuta, ez du inolako arazorik, zezuk klik bikoitz egiten badiozu irekiko da bisoren moduan. Hemen aldozue biratu, eta behin ondo dagoenean, eitzen duzue guardar como, eta fijatzen zarete ja biratuta dagoela. Esaten badiozue guardar, dino, ya existe, ¿desea reemplazarlo? Sí. Intente guardar una copia, begiratzen baduzue, karpetan ja badago ondo. Edo bestela aldatu izena eta gordeko du. Bigarren kasua, PDF-a. PDF-a desberdina da, berak ez duerarik biratzeko edo, nik behintzat ez diot aurkitu. Orduen egingo duguna da, aukeratu, eskubiko botoiarekin, abrir con, Smart Ink, eta irekiko da. Hemen, honek badu sistema biratzeko, orduan jarri ondo, gero aukeratu tamaina, adibidez horrela, eta egingo diogu argazkitxo bat. Nola? Hemen ikusten duzu gure izi batzuk, hori, orain ezin dut egin, baina idazten baduzu hemen, rekortez agertuko zaizue. Aukeratzen duzue eta irekiko da horrela. Nuevo hori emon, eta orduen aukeratu nahi duzuena. Behin hori eginda, esaten diozue, herramienta rekortez deitzen da, artxibo, guardar como, bengo karpetan gordeko duz, kasu honetan gordetan du PNG moduan, ondo dago, beste izen bat aldatuko diot, eta gorde. Eta orain bagoaz karpetara, hemen agertzen zaigu posizio egokia. Eta hori da bidali behar duzuena. Gero arte.